Nik egiten nago txirrista bat, baina da super handia. Da, super handia. Ai, ama. Ezin Maria. Me ataca una oveja. ¿Eso para qué? Goratu behar duzura laun, osea, hiru egiteko ja. Txinista batek egin du. Creeper batekin topatu naiz. Zer eta? Creeper bat dago, gure meatein izan. Itxatea! Ez, pasa da hemen. Pozio bat, abera, bai? Creeper bat berriz. Orio los creepers. No fastidies, farem este creeper. Creeper bat esplotatu du, baina oso gutxi. Berriro. Zara.
piscina quiero un fallito en la construcción. ¿Qué pasa? No sé. Una terraza seguro. Nik egin du txirrista bat Minecraftean que flipas. ¡Ólale! ¡Uy! Es que nire piztina egin dutena da super guai. Ai. Vale, venga, voy a ver. Eta, zatiko fian ez duzu behiratzen, zati ditu zenbat harria dakaten Bai, ditu. bai, bai. Piztina, Mira, baina da tobogán. bai, toboganakin. Eta orain nago izten. Hau, inor sartzeko. Entrada bat behar da piztinarako, Entrada bat edo sarrera. Sarrera bat behar da piztinarentzat. Baina eta zukarzea sartu piztinara gratis. Gratis. Tarjeta gabe, dirua gabe. Bueno, cariño, este ya descansa. Después de todas tus actividades. Bueno, cariño, vamos a ir a pescar, ¿vale? Nekatzen zanean, lolitos egin eta oso guai, egin duzu. Hola! Gura eraman iten dizut zati noraraka korriente. Ya pizkatinko. Joder, una sosobonga. Joder. A ver, berriz. Berri, Bueno, ikusiko dugu nasik egin duen tobogana Portaventurako. A ver, gotzen zehanean. beste un batian... Bitu. Flaska! Manu bakarri falta zaiona da profundidade bila. Bai, eta igual abiadura gehiago gara dena, Bala bat egingo du, bale laguntxo, beto. Itxoin. Hau deitz
deitzen da repeater. A ver, una esingo dugu bat deitzen dela repite. Dala pasada bat. A ver, una esingo. Lehenengo erakutsiko dizuet zer egiten A du. ver, hori da repite, deitzen da, hori. Dispentxagailua. Bitu, laguntxo. Hau, ikusten duzute. Noa armarura osuakin. Urreakin eta burnillakin. Baina nahi dut nire laguntxoai falta zaio botak eta pantaloiak. Ba orduan, repiterra nola daude jasota, ematen dut, bum, eta ematen dira. Hoi ez dago hain zaila egiteko laguntxo, bitu egiten da horrela justu. Nola egiten da repite. Badago erresa egitera, baina hain erresa ez. Egitan nahi duzu egin bat, nos quedaremos sin arco, Nahi duzu egin repiter bat o ez? Bai. Bueno, ba, bitu, hemen dakabu arkito bat. Orain, juten gea etxera. Bitu laguntxo, orain juten gea etxera. Eta orain, sartzen gaimentar onera, aita bitu, egiten da arko batekin hemen, rexton hemen, eta gero beste guztia harriakin. Eta jarakabuna repite. Ai, bala, ikusi zuten, no? Nola egiten da. Bai, dago erresa. Ahí sartzen dezuzu adibidez hor, pico de diamante, eta mate izu. A ber, si ematen dizu burnizko espata, Burnizko espata, sartzen dezu dispentsa. eta Ematen jozu golpe bat, eta ematen jozu espata bat. Eta ematen jozu beste golpe bat, eta ematen beste espata bat. ez, hori. Bat bakarrik. Bai, hor jaso duzuna. Bai, jasotzen baet beste espata bat, eta ematen jozu beste espata bat. Adibidez. Si jasotzen dut hau osua bitu laguntxo. Lehenengoa, pala, urrengoa, piko de diamante, eta urrengoa, beste pala, hau dela. Eta ja, hemen ez dakabu ez. Oda, nisatzen de bost piko, eta ematen dizkit beste bost piko. Bai, hemen, haue bai da jasotzeko gauza. A ver. Ni hoi formatu bat, man repiter. Eta laguntxo. Ez dakit zigoratzen dizuten, baino, golen bat dakabu. Baino, Zeiten deni hemen nun, volkanan. ez dut zure hoia mugitu bitu. Oli, mazo pasatzen da hemen aizu. Oin bat repetirlo, izari baino lehen? Se repite la tragedia. ¿Qué rollo? Hemen... Oli. Eta hau ez dakit nola deitzen dan. Laguntxo. Bueno, eta txagatu da berriz, Volkanan egin genuen etxe lehenengoa laguntxo. ez da etxele nengoan. Nun. Eta kitzergatik gertu nahi zen, no? Zinere hor daukat eta lo egin dut. Hola gertu zaiten berbera gerpen puntoa. Baina ze leku zaude, Ben, una desertuan berriz. Ezker bat botatzen du eta aurrera gelditzen dakau. Zokina pirurinia. Zer aita?
Hartzen du norbait de mascotita, aitatxo. Un cerdo, un puerco, un txerritxo. Txerritxo. Behar dugu azenarioak berari emateko jateko, bai? Zombi bat errein da gure bloke volkanikoan. Hemen dago txampi basoa. Oi, txampi basoa. Ba, mendia. Gozero zute laguntxo. Por estos malditos bloques de volcánicos, el cerdito se ha matado. Bai. Bai. Ayer cuando la Bueno, pillararte, Joma. Joma, billarrarte, kaixo, Joma. Joma. Kaixo berriro, Joma. Kaixo berriro, Joma. Eta ya dago de Joma dago. Ama, no bai dago mi Jom. Kaixo, Jomi. Jamiki. Gauara egiten eta. Zu Enderpearl! Egilara, si abuelia bola genien. Enderpearl! Y abuelia bola genien. Enderpearl! Ay, si oyes Enderpearl, hoy a mí. Super Derpearl! Fasca! Uy, Fasca. Sartu inzera. ¿Qué pasa, nene, hoy aquí? Ni nere errazartuko naiz. Eta nina... Nora sartura zombi bat nere erran?